Buruz burukoaren errebantxa kutsua zeukan gaurko finalak eta errebantxa hartu izan du Aimar Olaizolak 22 eta 18 Irujo mendean hartuta. Partida gogorra izan da ia 300 pilotakada guztira. Erritmo altuan jokatua eta huts desenteak eta tanto zoragarriak tartekatuz. Seinako berdinketaren ostean 5 eta hutseko partzialarekin Irujo 11 eta 6 hartu du aurrea. Iberokoak finala bideratuta zeukan, baina norgehiagokaren bigarren zatian Olaizola askozaz hobe moldatu da. Goizuetarrak 14 berdintzea lortu du naiz eta ondoren Irujo ostera ere 18 eta 17 aurreratu den. Ondorengo 5 tantoak ordea erreskadan egin ditu Olaizolak 22 eta 18 irabaziz. San Fermin egunean Aimar Olaizolak jazten duen 3. Nafarroako lauterdiko txapela da gaurkoa. Beti esateuna, nik uste pilotari bat entzau importantea hemen egotea gaur, final guzti jogatze importantea eta hortik partida irabazizko gustora, ez nik uste. Oain diganteen boga badu gehiago irabazteko eta berba suerte badun.